Maite, sostantzara pegatzen da. Ni ez da fumauta. Zer esan ziren da ondoan? Orain honek ez da hitz egiten. Joateko pasier esan du. Azuk aldakizu gaitzeiten? Bale, jekie. Ja piraino gara. Nire aspertu naiz? Nire bai. Ja, eta ni. Goazen gora. Tipo horta eta zute zer lortuko. Molestatze bakarrik. Guri dela eta ikusi zer esakezun. Oita ez ditxea betera. Bueno,